zu jantzitxe. Zu kafienik ez nie, nik inbernuzu zerue, zuk txitxarunik atune, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Gabon, familia, lagun artian, bakardadian, edo goxo, egongo jabaten batzuek programa ikusten aizetik guzti joi. Hemen txegeala puntual saio berri bati hasiera emateko. Zuek presta, gozatea, ezta? Askurain falta da? Ama, tomo izin behar dugu. Lasai. Askurain, nola bil? Pinto bazkal japean dutu? Etorri, zitun? Bale, muntxorte. No, barkatuko iguzue, bakizue, lan bat atxaldiak zuentzako bakarrik ez, gutzakore aldre xamarrak izatek. Baita. Ya está, hemena. Bueno, ez uste, hemen txegeala saio berri bati hasiera emateko. Askurain, kentzako iburutik, horrez. Zer. To, sumatu. Earkiatxik, zaleok, hemen txegaituzue, astero legez, beste saio bat prestatzen. Zean, abio janpaketia Madrileko. Sorpresa! Apa. Jo. Ondo ator! Si bebes no conduzcas egiboia, ta trompautan ahonez nabita zinbia. Tazi! Akatsa non, euskaltzain dia. Cadenas do Botafumeiro do Santiago Compostela, bat! Gaur hemen beste egun, trafikoko bi seinale egiteko. Estopa eta oreinaren irukia. Batzan, lana, goti. Bizinoaren noiz abean dut intzait, asialdo gozeman? Ai, aurten beberu emote! Egongo atxigua zemanken! Kristongo guaka kontzertuk ematen azteko. Ja. Ba, oaindik asko falta zaiu. Ez daukagu instrumentuik eta ez daki bakoitza zein baun. Nik kantatu ingotera fijo, Baina gondi bakizu zenbaten saiatu behar deun? Nik estarria zaindu behar dut. Komunan hijoa gargarakitea. Aurten beberu emote! Tíos, zein behar dugu, honek ezin du kantau. Eta minigona txiki bat jartzen bai hau, inorrezak kontatuko zen ezik kantatzen. Instrumentuk tope altu jarritak itxo. Boa, tíos, nolakoa zeaten. Honena egia esatia da. Ya está! Lola. Ze! Han, beira, atxuak astea dijuaz. Orduan, ez zain gustatu bentako pedidua. Ez, jartxia lakarraunan. Ta mantela etzetorrenan bat, sukaldeko kuadrokin. Ozen horrea. Eskerrik asko, agur. Zean, abio janpaketia Madrileko. Plastikoan sartuta ezin da paketeri bidali. Paperean batuta edo kajaren batean. Mira, sobreak ere saltzen ditugu. Baita koltxatuak ere. Akoltxatuk? Ez du eotzi pasako, Horazian ez alagazu, embalatzeko zoza. Horrek, gure garaiko elefante komuneko papera ematen din. Paketi egin, elbidea jarri, zertifikatu papera bete eta ekarri. Jesus, Pitagorasen teorema ikastia baino zailagoa den, hau? Nik baketi eteten bitartean, ik bete zertifikatu bat. Patxipostari jata bere katu txuri beltza, lilalo, lilalo, lilaro, lalalo, lalo, tritratro, tritratro, lilaro, lalalo, lalo. Aizan maikoz, iala menekoa, zein zentzakan. Carmele Etxeberrizabal. Gazte
da. Ozen, opo. Barkatu baina guginan, Handete, autako da, demailo diketa. Amen. Eskatutako guztia. Carmel Etxeberrizabar zerri da. Karmele, Maikru zen bizilauna. Ez aldu hor jartzen bezina de. Beteko dizueni papera, bestela... Zuze, hemengoa zara, ez da bertakoa? Bai, norak izu, guapo. Biali postal espresen. No, Sebazte, hau ordaindu egin berda. Ordaindu? Guk eilan guztia eta zu kobrau. 5 kilo, 16,80. Jesus, Maikruz, zer eskatu nan? Burli zein dago jartzia? Da, merkioteako altzait barkun bialita. Ez. Paloma mensajeraz? Horrek pixu gehiak izakanu usagaixuak amateko, txotxola. Hori. Adio. Holden gastua endenena. Hala, neu pagatuko niot banderilla. Ne poltza? Ikusi alde ne poltza. Ez dien sinisteko, paketia sartu niat. Aiama. Fuera! Non dago gekarretako paketia? Orantxatera da Madrilera. Zer importantia ba alunan poltsan. Iraltzeko giltzak, zonzonga. Geratu abioia! Zerrajeroari deitu beharko ote dio Maikrusek bere etxean sartzeko? Ixilik nahi zotzolo! Goz! Kaixo, egunon, zer nahi duzu? ETB bateko programazio buruak initzien nuke. Eta zeni buruz, indiskrezioaz bada? Repetetzi joi buruz gauza pare bat esan nahi dizkiot. Ja, bueno, boltsa hori raiozikizetik pasabarko duzu, Aurrera. Gerrik asko. Idoia, boltsa sosmagarri bat pasa dute, pasa bizua. Eba, aixo honon. Zaitzen egin nuke, ETB bateko programazio buru egin. Bazorte izan ez du. Neuna, zurekin itzin nahi duen herritar badakazu hemen. Egunon. Aixo, bai. Zertan lagun zaitzaket? Zualtzea ETB baten ze botatzen dan erabakitzen duna. Bai, ze ba. Ba neukan gogu azukin itzaiteko. Bueno, eskerrak ematea, etorri naiz. Eskerrak guri. Bai, eskerrak eta 2 kilo kostila. Repetizioen gatik da. Izan, hainbeste aldiz errepikatzen dituzue, zea, dantza soltoko lehiaketak-etan. Izan, nik txakurtxiki bat dakat etxian, ezta? 8 aldiz ikusi duk Gipuzkoako dantza sueldoko lehiaketan. Ez dakizu ze ondo dantzatzen duen arrezkoa. Nola atxatzen noanka? Trik! Earki. Koño, ikusten Margari. Jendea gustoko ditu repetizioak. Izango ez ditugu, ba. Eta zaizkia zer da, zarrana? Bai, zarrena, giokela. Bai. Hombre, kategoria. Bueno, ba, segi hola, Bueno, torri nahi zunien, Uine kuskulluk! Xante, ekatzagaro gehiago! Joantzen noa bila! Atxa, hamen dituzu, potri. Ondo garbitu dituk. Azkenekuak albariko gai guztua zieten, Sorpresa! Apa. Txau. Ondo ator. Hau da, ongi etorri ja? Atzere Brasilia junberkoet? Ara, txikita. Oain goz nahikoa mundu ezautuen. Denbo alditxo bat bintzat hementxe gelditu beharkoen ia eta jota fuego aiden. Jendia sendatzen da. Sendatzen. Dana darakua. Jendia bintzat erruz etortzen. Eta launtza behar dinau. Ama. Ni gaztia naiz lana itzeko. Nik onena Brasilia bueltatzi izangoet, Hane beharra izango eta. Kakalina Arregi. Atxuen amak esan dakua. Bukau ditun biajiak. Gaina, enfermea behar dinak. Aurreneko lana, maitxu kategista zaintza izangoen. Hortxe zion, koartan ingresauta. Segi derrepentien. Nien hijo amaritxuna,
Ara, nahi joetik union, azpi garbitzen atu. Kredu zuen aldiz esan artein hau pakian utziko horrek. Lasai, txisko indazion. Ezin nintzen. Komunale ezin dagoen. Haben, azpi garbitzen hasti huerken. Arre interesatia, ez da lagoz erresa, arabatxo. Sí, suave. Aizan nekane, ze musik ustea zuen nien ETV bat? Ba, gaur arte ondo. Neri antarteka marro batzuk azaltzeitun. Hori antenin izan gora. Ke faena. Ta guen ezin ikusi arregitarra nola bukatzen dan. Tranquil, gure Ferminek dana grabatetxuz den neuk lakotzu bideu. Ja, baino, direkton ikusti izaten den honena. Bai, arrazoi da kasu. Anan, Fermin Parrez. Seguru gaur dala kapitolo ikonena eta nik dana galdu bihar. Zea, nekane, jarri aldi jon erretratua nik erregalatutako marku bai. Bai, zora garri segature. Oantxe, nien ba ikustea. Ze, Katja, ze mauzdo maitxo. Gaizkioteko nahiko ondo. Ta ze esate guatia. Ba, esperantzik ez eukitzeko, salbatu ingoalata. En fin, gorde apaizo itortzeko izangoa? Gu mehindatzen asteako hemen izangoen. Gibera handi joi. Hau da, paotxa. Katekiste etxean eukitzia. Gaur ebia ligue parrokikuak, merienda. Bai honako urdaiazpikua. Paotxa. Ni earkin askatuta natxio ba, bele zarroren bisitakin. Bai, ama, baina komeni zeigu. Etxe hontan milagrokite etxeula esaten segi ezan. Hola, betetze du konsulta. Bai, tapaizak sabela. Aurrea. Ave Maria Purísima. Baita zuire. Arratxalde ondon, Braulio. Berorrez egina noentxe. Nahi, aldu berorrek prantzitik ekarritako urdaiazpiko pixkat. Prantzitik ez, baionatik anxanti. Hau gaizua suspertzekoa, ez beste inontzat. Eskarrik asko, Xanti. Egun guztiak gaixoak bizitatzen egon da gero, nik ere suspertu bat, pixka bat. Gainera, beste baserrietan, baiezko esan da hemen ezingo, eta ezkorik esan. Lendike, nahiko suspertu bat bada, berori, Maritxuk eskertuko du, berorren bisita. Bai. Ikus dezagun, nola dagoen gure parrokiko kristaurik Fidolena. Lasai, geizki egoteko ondo dago. Hoize, beha, esate zuen. Erresidentzin etzeola tokitik eta honea ekarri zuenian. Hortze da, galdi. Montxuren inga izuzilek. Zeoz esango balusikiera? Lasai, momentua iristean esango du. Momentua iristean. Eta esatu nizuen, hau maitzu beste mundua bialtzea etorria. Zein, noiz eta noa eraman jainkoak erabakitzen duelo isa. Gainera badut nik beste zeregin bat. Xanti, urdaiazpikoa jamarko dugu. Bestela gure parrokikoak nahi gabetuko dira. Derrepentian hilda. Dana giltzea atxun derrepentian, katxa. To be or not to be. Honek ez tiu bate mesede ekarriko txago. Herriko egiteatzen Maritxu hemen hildala. Maitxu residentzin hildala esango dago. Errespeto pixka bat mesedez. Eta orain irakur ditzagun gure Maritxu zanak esan nahi zituen azkeneko hitzak. On Braulio. Me cabe in dio. Altxazazu ipurdioi, oxigenon tubua zapaltzen aizeata. Muerte súbita. Hala, emutzutu rektoruna. Zeinek esan du, mainokurta ietzaiola bat entenitzen. Ba, nik, ni aste honetan saiatu no, baina etxotzat piperri pentendidu. Ni, aguazia moduan geratu nok. Lasai, laskuraen, pixkena ikasiko eta. Hau arte guztiek bezala, honek behardik bere denbora. Ta bain ikustaun aurreko asteko mainukortan erantzuna.
izkin honetan atzo mazkuri jarintzen. Kauntzapelgurria ari zait urbiltzen. Politxe, pentseko batzo? Bueno, polita baino gehiago handia zagon denik. Zuk ez tegizu, ezin jala kalien txixein, eta gainea hola, aleboziekin. Bueno, zuk aleboziarekin egingo duzu, baina nik zakilakin. Hala? Ba, 60 euro pabiak ontsuzu. 60 euro? Aturren gertama, akazukin amaten ingarriko jok. Bori asmadu da bena, artista galanta. Halak, eta? Euskal Herria artistaz betetzen nahi dek? Kriston jende pilak deitzeik. Atxo, jendiak botatakuak. Atxurran kertenakien buti beramate baiat, iarriko jok. Venga, bai. Atxurran kirtenakin jotzen bait, igarriko jok. Berriro esango dut, atxurran kirtenakin jotzen bait, igarriko jok. 60 euro ike ordainduko du, haitu? Atxur kirtenakin ematen meia dankazeinetan, igarriko jok. Bueno, eta hoain, jakintza hon, zeinik irabazikon komuneko papera eta Getariako Kaia Kaipen jatetxian bazkaia. Nun? Kaia Kaipen, Getari. Loixa? Hora, ondo moten da benetan ba. Enero eharra okitzen gure. Venga! Hombre! A ver, venga, poito pixkan. Redoble! Bueno, zeinak ateako. Venga, batea erordi. Marcelita! Poito ondo, Venga, nola jungotea, Hongo azteko irabazlire! Magi Lizarralde, Zarauzku. Zorionak Maili Lizarralde eta disfrutau Getariko Kaia Kaipen maizko jana arreinez. Eta geho gainea, saio batiteko komuneko papera suelta gazu. Beira, astutan ze saltxatan ibilian gure bertsolaria. Mainu, latiko! Si bebes no conduzcas egipo hobia, ta trompautan ahonez nabita zinbila. Ta si, torre honea, zeitun! Festarekin jarraitzeko moduko lokuren batera. Diskotekaren bat, bata plan. Beste plan bat beharko du, ze gaurkoan galtzerdi txurikin etorri naiz. Joselio nahi berbena ere badu hemendik gertu. Amai, argi izango dizut. Uztragaz ninduen rantuna antzuko legin batera. Ze, zaldezu esan enten ditu? Zuek ez? Ba, berriz hortxe dijoa, Indio Telebizioan volumena! Argi izango dizut. Uztragaz ninduen rantuna antzuko legin batera. Bueno ba, oain zuen txanda da hartu telefonua, eta deitu kontestagoi automatikora. 940-1-7-5-8-ra, eta utzi hor zuen proposamena. Eta emailera bialtzia baukazu, emaila bialtzia bai, guasemankabilduaitb.com da. Eta sare jazin da jakinako zu ezta? Bai. Ainere? Bai? Venga, uno, azkar! Ui, usaila botatzen una kaja honek! Kajak ez ainere, sardinak! Hemen txe sarilla! Kaja ehar bat, sardin zarraz betia! Sorpresa, amigo! Ia. Zumaiako zelai talasoterapian bi pertsonentzako zelai eguna. Hau da, sasoian jartzeko zirkuitua. Gehi, masajia. Gehi, menu gastronomikua. Zumaiako zelai talasoterapian. Bueno, beharki, bakizue hartu telefono eta deitu setxon! Zuen erantzunen zai gaudeta. Ai, kendu paretik dio! Atea, zeten aizea? Mainu kortan konkursoako erantzuna uzten. A ber, erantzuna da neska gaztien antzeko zehose. Akio, majan. Begoñita dator. Eta zuk esan aldiozu etortzeko? Paizea, baina baguzelako lotxagabiran, kafitxeanu. Fermin, prepatu, etxat kontrako munizioa. Kontxo, Begoñita! Eseri, lasai etxien bezala, neska. Ufala! Tranquil, Begoñita. Neuri boitxe pasaten gazta injarragaten dutenin. Ez da honi izan, ipurde azpitan zehoz ezakenat. Bai, zulua, denok bezala. Oso honatxa!
jasoko dugu. Baina, jaso eta jaso, isildu, favorez. Isilik dago, kaila barrenian, ontzi txuri poli bat, uraren gainean. Goizeko ordu bietan, esnatutzen gera. Ostras, badatoz. Akatzanon, euskaltzaindia esnatutzen hitza erabili duzue. Eta euskaltzaindiak ez duen hartzen, gartxo? Bai, isilik egoteko eskubidea duzue, beste zeo zer esaten baduzue, zuen kontra erabiliko dugu. Eske mira, nik esplikauko. Oi, esketa esplikauko. 2 puntu gutxiko. Lasai, gartxo. Baimena oraindik frogatzen ari gara eta zorrotzi biltzeko. Baimena? Ze baimen? Puntukako euskara baimena. Zuek egiten duzuen akats bakoitzeko euskaltzaindiak puntuak kenduko dizkizue. Gartxo? Bai. Akatsari bakoitzeko puntu bat. Akats ertain bakoitzeko 2 puntu. Eta akats larri bakoitzeko 3 puntu? Ez. 5. Akats larri bakoitzeko zuen abizenak gazteleratuko ditugu. Ospe, ni Imanol Eskurra naiz. Imanol Bello da orduan. Eta ni Ainara Ilarra Mendi. Montegi Santes orduan. Urdanga zer da, eza? Bai horixe. Eta harin? Baina lasai, zuek egin duzuen akatsa harina izan da. Puntu bakar batekoa. Esnatutzen erabili duzue esnatzen erabili beharrean. Horrela kanta erren geratuko da. Hau bakarrik ez, kanta asko. Uno beste bat abestuko dugu. Bai. Momentu bat. Grabatzen. Artillero emaio zuzu, eskontzen zaizaigu, gozo bilera. Egiria handia! Earkiatxik, zaleok, hemen txagaituzue, astero legez, beste saio bat prestatzen. Justu, aiatu da, Josean, Bai, justu, aiatu atxuk. Xabier, ni etxe pasatzeken tuare jakin, baino jan azkatzen nahi nauk, Kaiena hasi berdi, Porsche kaiena. Izan ere uso garaian gaude, eta Josean denok dakizuenez, zalea da, eiztari amorratua, baita ni ere, baino Josean gehiago oraindik, eta gonbigatu nau bere postura. Sasi eiztari, Xabier. Bueno, baina epoka joarra mendik. Bai. Ederki, eiza garaian gaudenez, gaur ere, eskaerak izan ditugu, gainezka dugu hau baitere, ordenagailua, baita gure, gaurkoan zer dugu? Bai, hemen jartzeik, Zarauzko Miren Amiano, berrize bai. Berrize, bai. Miren Amiano, lehenko hasten bialdu zin, nazkauta omentzeon, zera tuperbara asuntokin da, oain nazkatuta omentzeok beti begizonai usakumek prepatzen. Ea kusteko, eiztariri soziadeako eta, afaitako eta usakumek nola prepatzen da, nola lumatzeien. Eta zuentzako, zuek ikasi nahi duzuen ointzako, gaur hemen bertan prestatuko dugu usakume beteak. Oide, Xabier, relleno goxo bat ingo ziau, eta hortako usok ba izkiu, Xabier. Usoak ateako izkiu, bentxe prestatu ditugu, fiskal lehentxio, usakumeak, bat lumatua, bestea lumatu gabea. Bai. Eta zen nahi, bestea lumatzen hastean nahi alde, Xabier. Bai, bueno, hasiai lumatzen. Oni tripa gatatzen. Bai, igual be tripa gateatzea. Bai. Hau erresa, Xabier, hemen atzetik zat, hola ebaki bat itegiok, hemen atzen, guztek. Eta go, hemen, tak, behatza sartzak eta hor tripak zerek, eta oik atein adikuk, Xabier. Jendek esango, hile nazka. Gauzen normal. Naturala. Bueno, bitartean, nik rellenoa prestatuko dit. Oide, Xabier, bai. Hemen daukagu, aragi xeetua, eta honi arrautz pare bat gehituko diogu. Eta horretarako agian hobe bol olako bat erabiltzea. Honea botako dugu. Tra, beste arrautz bat botako dugu. Jo, karnizeia ikustalde, karnizeia. Bueno, hortxe, naturala dek, motel. Bai, ni kalekume asko da nazka matezik, baina basarrin da jaio gaitxuken jende, gauzen normala ditu zaiuk, Erki, hola nazketa egingo dugu, hola, trat, esne pixka bat ere gehituko diogu. Oidek, horrek xamurtasun ematezio. Eta usoa betetzeko hiru sistema, hiru modu daute. Bai, oidek, badek kutsari jakin, Xabier. Oain ikusiko zuen bezala, kutsari jakin hartzei eta hemen, zulotikan, zat, barrua sartzei rellenoa. Beste modu bat dek, manga pastelerakin, Xabier. Hemen ikustek, tak, manga pasteleran jartzen dek. Bai.
hau izatek, tartatan da, hola, felicidades, que cumplas muchos más, da, holako jatze. Oide, Xavier, berkatu. Izan untxa. Oidek, hoi jatzeko. Eta, ordun, manga pastelera, zat, hemen ondo zehatzek eta behitu ben, perrit, nola tatzekan. Da jola, Ikusiko zu, eldu jo, Xavier, nazkaik ez daik ematen. Honek ez dik alde. Ikaleko mez, baina, Ez, oin ez dik alde. Ordun, tak, relleno hemen, hola, ikustu zuen bezala, zat, hola zeuk betetzia. Hemen ikusten dudanez gainera, hemen txedago, tak, imanakin, tup, hortxetziok. Posta, Perdigoia, posta, bai. Hortxe, hemen besteak, biz ezkak. Eta beste modu badek, karnizeiko saltxitxak egiteko makinakin betetzea, Xabier? Industrialagoa, baina eraginkorra baita ere, soziedadean sozio asko balimazeate, eta holakotarako. Esan barrazeok makina hau, Bilabonako Benito Karnizero gutzizuk, aragi harra ebitzek, gizon horrek eta, nela unedek eta utzi intziak. Orduan, makina honekin, usua jartzen dek hemen, eta gero hemen, holetxek, eta ja, justak, gainezka, oain pintza behar dik hemen bezala hauetik gainezka aztek, Xabier, Bueno, eta haudek rellenoetiko forma hobena, ni pentsatzeit. Eta hoki martzeok, bandeja baten jarri, Xabier. Mentxetzeok bandeja, eta Josean, zea, lumakin eta lumak ere aprobetxatzea bada, da? Bai, barkatu, Xabier, honi buru, mozu barrazeok, ze bestela. Lumak eta aprobetxatu lehizkea, da gila, zea, almohadak egiteko, adibidez? Bai, o bestela inauteritan da fantasiazko trajeketeteko de. Nemin ez dugu ezer botako, hori kontuan izan. Xabier, olio pixkate baldi. Bai, izango ez dugu. Azken aldion da neko galdutak ebilek, hemen zeo, Xabier, hemen zeo. Eta txak, olio pixka botako zio. Gaur korrika baten etorri dira, postotik, eitzetik, eta, bueno, azkeneko. Olio pixka bota, eta oain laben sartuko ju, Xabier. Gatza pixkate botako jo, gatza pixkat, eta unsakume hau gehongo kategorin, Eta, Josean, goaziak, mesedez. Bai, dituk, 220 gradu. 220 gradutan. 40 minutun, 40 minutu. Bai. Beraz, eta, Holaxe. 40 minutu, 220 gradutan, ikusi duzue, betetzeko sistema asko daudela, eta bitartean, ikusi ditzagun zeintzuk diren osagaiak. Postua, eskupeta eta kartutxok. Usakumeak. Aragi xeetua. Arrautzeak. Esnia. Eta garrantzitsuena. Gozia. Beno, 40 minutuak pasa dira, eta nik uste usoak eginak izango dira da, ez da, Josean? Usaien gatik esango nik, Xabier? Bai, bueno ikustagun. Hemen txerikiko dugu labea, eta hemen itxura edarrakin gainea usoak. Bai, Xabier, esan baratzeko arritzeko, uso basartu juta piataituk, Labea oso gona du. Bai, esango nik, Badakizue beraz, apuntatu zazue ondo, eta zuen sozidadeetan, etxeetan egin ahal izango duzue. Bueno, hierarkiatxik zaleok, badakizue esaera zaharra. Usoak beleari rellenoik ez. Izan untxo? Egon guatxik. Gozeman! Venga, va, Luna zazu! Zure ondoan nagola! Honek ez du funtzionatzen! Eta ezberdik kantatzen mazu? Kantatu vuelta manda. Venga. Mira, tia, vuelta manda, tope anarko. Venga. Venga, vale. Luna zazu! Zure ondoan nagola! Talde instrumental bat iten badeu? Eta zu Lola, noiz jonden hitz bat bota? Nina eten hitza? Bai. Blokatuta nao. Punta pasa, venga. Venga, bat, bi, hiru! Punta pasa! Punta pasa! Punta pasa! Ni garrarak itan ikua. Gua, txabal, nik ezin dut gehiago, nik taldia utzingue. Lasai, ni soluzio baukat. Listo, Venga, Bat, bi, hiru, lau! Punta pasa! Punta pasa! Punta pasa! Punta pasa! Uine kuskuiu! Ezberdin pentsatu, ezberdin jan,
Eta ezberdin maitatzen dugulako, gaur hemen bestegun, trafikoko bi seinale ditugu. Estopa eta oreinaren irukia. Gabon, bioi? Gabon. Gabon, bai. Zurekin hasiko naiz, estopa? Nolakoa da zure bizitza? Estopa edo stopa? Estopa, mesedez, errespetu pixkat behar dut. Oso sentibera naizeta. Maitasun falta, agian? Bai, jendeak nitaz paso egiten du. Jenderak gehienetan ikusi eta gero ez ikusiaren egiten dute. Existituko ez barik bezala. Ez da dirua sorban ere. Norbaitek kasu egingo dizu, ez da? Da, ez da gizar den okerragoa. Kotxean doazela ni ikusita esaten dute. Zeine jarri du ez da puta hori hor! Eta hori oso gogorra da ni. Ez da puta hori. Eta zu, irukia zara, ez da? Bai, ni irukia naiz. Oreinan irukia nire familiako gelditzen den azkena. Badakizu, Euskal Herri osoan ez dago oreinik, eta ni hortxe nago, zelatungo igoeran nazka eginda. Markatu eske alta nago. Eta zergatik zaude okerrokerrekin da? Ziatika, agian? Hotel, errezildar batek, BMW batekin, jo nindun, eta horrela segatu nintzan, okerrokerrein da. Egoera larrian zaude, beraz? Joe, pentsazazu, otako katxarrozekin bat izan banintz. Konponduko nindute, baino zen goatzen da oreinaren irukiaz. Altan zaude? Bai. Azutako seinalea zara orduan, ez da? Ez. Berataz denako goratzen dia. Abesti bat da guzti daukazu ez kejatu. Eskantatu jainkoan izan ian. Abestia daukazu beraz? Eskantatu jainkoan izan ian. Zein da? El benau. El benau. Ederki, eta zuk ez aldaukazu abestiri? Eta zeari, hoxe bakarri falta zain. Jende nire aurrean jarrita kantatzen hastea. San Fermini bezala. Benetan eskertzen dizuet, honea etorri izana. Itxasoak olatuak isurtzen dituelako, eta hortxatek txufa ematen dutelako, datorren astean gizarteak zapaldutako 2 lagun izango ditugu hemen bestegun. Autopistetako pivoteak. Agur. Kaferik nahi? Zure zezuko meni? Daiola eta influen sortzaileen eskutik, aurki guazemanken. Estarrin, beti daiolak eskatzen zituen gizona. Oño! Lehen urteko fenomenua! Debiek, daiola moteo! Beste estarrin, daiolak ateatzen zituen tabernaia. Sí, boludo, pero mirá quién tenemos acá. Es el pibe de las daiolas. Boludo estarrin, daiolak ateatzen zituen tabernaian apopilua. Daiola moteo! Ze eskatuko ote du oraingoan? Aurten beldurra hotzetik dator. Aurki guazemanken Frexcalibur. Bar Lombrat. A ver. Chacha-macha-liñat, chujintique... Vamos a ver, ¿esto es euskera o es hebreo? Suso! Bueno, jure por Dios, que se me va a salir el mío cha de la OA. Neuri bai urten gozala bixotza. Behatu ze faktura muntu, tamen tabernan ez da katoi pesartzen. Ara, el catupotolo. No, zardau. Bueno, pues factura mordoa eta bezero gutxi. Ba, ni negozio txiki bat proposatzen entorren ba. Boni, que non quiero acabar en Alaurín de la Torre. Kasai gizona, simplea da. Ara, bakizu ni autobusakin da jubilatukin penidorrea, junda, etorri... ¿Y qué quieres? Que yo me subile e vaya venidor a tocar el culo a su bilada, Boni. Eta hori, Suso! Ara, gauza bat ingo deu. Ni zuen taberna aurrian autobusakin torri, eta aberiatu indala esangoet. Eta konponketak ite itxun bitartian, jubilatuk,
Taberna, torre berko be. Zuen taberna. Ta konsumitingo be. Ez du beste remedioak izango? Oso ona, Boni, oso ona. Prepárate un poco, Julieta. Zein da zure partea, Boni? 120. Suitzatik txokolatea ekarri gendunian bezala. Bueno, ni me fales, anda que en vez de ir a Marruecos, que nos vamos a Suiza a por chocolate. Zein jabete, onza janda, ua bilotzerria. Anda, da, eman bostekoa, mangarrak. Boni, bidi, bintzi. Bilar amartan dana prepauta auki, Ni hemen egon naiz da. Nekane, azukrea astu zaizun. Karrexun. Zama nahizu Begoña? Biterdi. Nekane, baina zuk esaltzen du azukrea utzi. Bueno, bai, baina normalin zakarini hartzen dut, baina gaur Begoñitara mintxeta. Ba, bai, telebizioa bolarak izateskin, aitzia hobakin. Bai. Ez dutzu gauza konta, atzo bako zinaz topan itxan plazan lehekak erosten, alkainea. Ez esan, ta? Saludatea Junitxal. Baina zer daka honek? Gatza? Begoñita, Dori. Baina hau erabilita da? Hau ez taula getuko. Sosa! Begoñita, hau azkeni ez da intxarra izango, Begoñita gure etortzia, Guazen mankekin, aina barringo. Amara, bera, Juli, venga, hora d'autobús. A ver, ni disimulatzeko euskera ariketak egingo ditu. A ver, nik, Ari, Ura... Barruaino sartu nion. Oaindik gane korneta jotzaldek. Jesucito de mi vida, eres golfo como yo. Eitorri haunea putako mía. As cadenas do Botafumeiro do Santiago Compostela, patxi! Bueno, baina, zenbat urte ikusi gabe? 25 urte bai, ja, el cerroren soldado egon ginenetik. Juli! Sal nahi, Juli! Juli, vente pa' acá, mira, es izan lotxagarri, vente pa' acá, mujer, mira. Esta es mi señora, la Juli, esta es Patxi, nire lagun miña de la soldaduzka. Ja, gustan kaerra, dik, Zer? Ez zerrez, nire gauzak. Bueno, eta zer egiten duzu hemen? Ba, portua etorri nauk. Kamioa konpontzea eta soli sombra hartzeko asmua eginta zein aurkituko eta hemen. Bueno, ba gaur etxaren kontura, el sol y la sombra. Patxe, zehabe, utergaba, ONG bat? Ba, zer iruditzen zaizula, Juli. Xurra, emakumia. Emat urte azka. Zer uste ma botat ez tazu? Hostian batekin nahiko, Jo, santarroi. Hola. Hola. Hombre, Boni, ¿qué pasa? ¿Alguna avería? Ba, bai. Benido reani, Juan. Jubilatu gin autobusen da... Amentxe, abiretuta, quieto. Ez atzea eta ez aurrea. Bueno, ba, hemen itxoin beharko dute, hartzen zehozer. Ba, ezan jubilagoa izartzeko, eta eroisun zuke autobuse konpontzea. Konpontzea? Ni honi jungo, naiz konpontzea, lasai. Azu, zeintzea, ba. Ni patxi, autopatxi nauze ja. Eta ez da mundun, ez matxurek eta ez emakumeik. Autopatxin jau ingles aguantatuko unik. No, Pepe Patxi, sentate, con el sol y sombra, nos itxegin de la soldaduzca de nuestras cosas. Garko aldeo, zei! Ba, horko, giza juek kanpon utzi ez da pentsaure, baniak autobusa konpontzea. Boni, que nos chafa un negocio. Zeuta zeure lagunak, Eta kotzeko zulu artenak azue. Probezion barrariak. Autobusa buskatuko eta animali horrek. Gure negozio gizarratuko. Bueno, txoka, zure autobusa konponta. Kontzesionatik atea eta bezala. Anda, potros, que mala sorte. Ta zertzun ba? Radeoria, troko lata, juntako lata. Ta, zenbat konbarako tzazu? 900 euro. Suso, nik ez dauka suelto, Zuk patu berko jozo. Gona que fiso el caudillo.
Patxi, por antxinako denboragatik, una rebajita. Horko rubia horrek lehen earki izan dik. Gu ez gatxuko enegea. Cría Carlos. Y tendrás muchos más. Gracias. Earki, bueno, familia, eskerrik askota, segi ondo, urrinote. Autobusak etzune, zerreta, oain, ze kristo indi horrek? Manda potros que el Patxi mete unos la compa. Koş! Gabon! Hene haita! Dominika! Batzan lana goti. Ibiltzen naiz tomatetan. Ez du begak ezpatati. Kostatu zaio baztea segidan. Ne batzak gaixuak, oi babak babarrunak. Ne batzak gaixuak, oi babak babarrunak. Lahandatzen ditun. Batzan lana goti. Ibiltzen naiz tomatetan. Ez du berak ez patati. Kostatu zaio bazteak segidan. Ne baba baxua, oi babak baurbiak. Ne batzak gaixua, oi babak marrubiak. Lahandatzen ditun. Hene haita, Dominika! Haudea gure baratzeko ermolatxa? Zinez haita, pahua dela! Bueno nahi gabe agur esateko momentu iritsi zaigula. Hain ere, konturatu zazelako sardina usainetan hemen? Ez du nahi izbeiatu la, nik esku garbitu ituteta. Sardina gero itxue, eta nik izango nuke mendia, torrela sardina usaina. Bueno, esaten eginena, gure denbora bukatu ala. Eta hoxe, datorren astin beha mintxe ongoa zela. Ai, puntual da, formal da, gaurko moduan. Ondo ibili eta urrungo este arte. Aio! Guazeman! Egun batek eman nindun eta holaxe utzi nindun okerrokerreina. Akizu. Zintun. Egoera larrian zaude, beraz ez da. Estopa, pon la raja de tu falda. Hori izan nirea. Los txitxos. Eskerrak eta 2 kilok kastaina zaten. Cerdos. Bai, eskerrik asko. ¿Garchón? ¡Aquí estamos! Vale, yo. ¡Me cago en la... Sí, ahorita venir. Xavier,